Juvenil mailako bi finalistak dagoeneko prest dira. Eki Ziarrusta alde batetik urdinez eta bestetik gorriz Xavier Erostarbe. Dimakoa da Eki Ziarrusta. Ez dakit ondo esango dudan, Txumuluxu eta taldeko pilotaria. Dimakoa esan bezala metro eta 70 zentimetro eta 73 kilo. Xavier Erostarbe urratxuarra atzelaria, Erostarbe aurrelaria. Eki Ziarrusta hautxe duzue, Xavier Erostarbe 18 urte, metro eta 80 zentimetro, 82 kilo. Eta berehala ikusiko ditugu Eki Ziarrustaren datuak. Behar bada, Carmelo, ez ustean iritsi da Eki final honetara, besteak beste eskuko arazoak eta izan ditu, oso gutxi bilia da. Frontoi osoan, trinketean asko aritzen da, aurrelaria da, eta gero Dublinen ere izan zen duela gutxi One Wall izeneko pilota modalitate horretan ere, eta ez dakit behar bada urtengo txapelketako ez ustekoetako bat, juvenil mailan bera izan da Eki. Bai, alaze da, ez? Parte hartze hasi zuen eskutatik arazokin, da gero behuntzan horri da Irlandara ere jogatzera, bueltatu zen, partidu jogatzen juntzan kanporatak pasatzen, da bueno, ikusten da pelotari gogorra dela, pelotari egina ja, oso indartzua eta oine, da oso ausarta, oin ere, ba bueno, airean junda eta bueno, pasa lehenko sake hori, baina ez usteko galanta, baina bueno, berak esan dutzen modun pelotari gogorra dela, langilea eta bueno, aukera hau gaurkoan be aprobetzetako gogoaren egitorko zen. Profesionaletan ez bezala, hemen sakez pasa badago ikusi duzuen bezala, beraz, bigarren sakea du Xavier Erostarbek, aurreneko sakea gorri. Ondo gurutzatutakoa, eramateko moduko hala ere, ondo irten baitzaio, baina ez du eramaterik izan Eki Ziarrustak, bat eta aurreratu da beraz Erostarbe. Sakez, lehen da biziko tantoa, kadete maila baino emozio gehiago dugun hemen, eta oreka handiagoa dugun bi pilotariek maila beretsua ematen duten? Ba, ene guztu bai eskoa, ez? Baina Ziarrusta horra ausarta doi airean, ene guztu poleaz sartuko dela askotan. Eta oso pilota zaila eramandu gainera, eskerrez atzera, oso atzera! Eskerka da itxela izin da, Resoluzio egota, baina askarra ere ikusi da, Hor eskerra oso ondo solta dio, eta gainera nola jarri duen eskerreko horman, Mutil handia da, 18 urte, metro eta 80 zentimetro. Eta ezkerra begira nola dantzatu duen hor, nola astindu duen, non jarri duen pilota seita erdian, ezkerra irez eramaten saiatu da. Asko behartu du ordea eta pilota ukitu baino ez du egin. Erostarbek sakea. Orain ere airez erantzungo dio, boleaz, ondo. Erostarbe, eskuinez, atzera. Non jarri duen eta jan egin du pilotaria. Oso atzera, bai. Ikusi da botez jartzerakoan, ez diola denpora emon, pelotaka deitxela izin da. Da Eki Ziarrusta ikusten da, trinketean beno zergaitik ari da trinketean jokatzen da nola sartu den trinketean, bolea oso nadekola eta bolearekin asko sartzen da, eta sake hortan ere bolea sartu da, eta oingoan bolea sartu beharko zen, ikusten da Erostarbek hor aurretik hartu eskero urrun jarriko duela pelota. Horri ere sake horri ere airez erantzun daizio, baina dotore gurutzatu dio, azkenean boti boleaz. Eramaten saiatu da, baina gora bota du eta laugarren tanto ere azkar egin du sakez kadete mailan. Oraindik asko falta zaio partida honi, hau hasi baino ez da egin. 18 eta bat irabazi du Altunak beste erabateko jokoarekin, sake errematean eta aurrean tantoa bukatuta. Hemen 4 eta 5 aurreratu da dira batean Erostarbe, baina beste joko klase batekin. Beste ikusten da, Ziarrustak enredetara etorri dela partidu hau. Ikusten da bai bolea, aurrera eramaten duen jokua, baina Erostarbek ondo ikasi eta garri du lesioa eta oso urrin ari da pilota jartzen da momentuz oso errez, ez? Bosgarrena ere egin du boleaz ezin pilota hori eraman Ziarrustak eta
dagoeneko bost tantoren aldea lortu du. Oraindik ez du tantorik egin. Ziarrustak partida hau 22 da. Kadete mailako ez bezala. Bai, Ziarrustak bai ikusten da, bueno, nahi duela enredatu, bai bolea, bai aurrera eraman partidua. Orain arte igual areioak ezien egin jotzaiak izango, da errezau alegingo zuen hori egiten, baina gaurkoan aurkaria oso jotzailea da, eta urrunetik, hau ere pilotaka ditxela. Eraman hori ere, ez du eramango, 6 eta haze 2 pilotaka da jo ditu, erabat behartuta ari da, Ziarrusta alduena egiten, eraman, zen posturatan gainera, orain zabaleratu egin du pilota eta ez du eramaterik izan, haze 2 eskarka da, zaleak baditu hemen Ziarrustak eta aurreko sakea benetan zaila eraman du, oso zaila eta izan da hemen marmarra. Bai, Bizkaitxarra hemen gogu, sake hartzen duen da, bentsat, sakearekin gero, lortzen duen joku aurre eramatea, baina Erostarbek ikusten da, oso serio da oso zentrauta zerin behar duenekin, da oinere, ez du hor ikusten da, bolea darra degola, aurreko sakea lortu ditu eskerreko orman sartzean, airean ez sartzeago. Ezkerra ire orain Erostarbek eta bai ondo moldatu ere orain atzera, aspaldiko partez, 5 erditik irriste ginez, eta tanto ustegabean uste duenik, ez du pilota ondo jo. Ikusten da irrizin duela, da horrek ez dio, ez du eskarrekin ondo eman, da Ziarrustak ere oin, pelota horretan juterakoan ikusten da irrizin duela, da orduan bestu heldu, ikusten da, oin ere ikusiko da, gelditzerakoan da, eta oin ere aurtetarakoan Ziarrustak gauza bera, nik uste Arandiari be gertatu zaio lehenengo partiduan, da ikusten da soru ez dagoela, bentsatik askotan dabizela oinak eta dantzatzen, ez? Altunak ez du dantzan ez, berak edana ondo indu, eta hori oinak lurrean ondo itxi ditu, baina hau ikusi da, irristakorra dagoela, sorua. 7 eta huts. Xabier Resakea, erdira. Bolea zerantzu, ezkerrez jarri behar izan du, orain Sotamanoa, Ziarrustak, Sotamano bikaina, 6tik, atzera, Erostarbek, Ziarrusta. Orain arteko tantori luzeena jokatzen ari dira, eskuinkada ederra orain ere, eta ez zin ezkerrez eraman 8. ere egin du Erostarbek. Aldea dago, botera ikusten da aldea, baina handia gainera, ez pizka bat ez, baizik eta nabaria, ez. Botez, golpez, auskoz gehiaudeko Erostarbek, eta hor botera 3 pelotaka eman du Ziarrustak, agian, bigarrenan, hirugarrenan, osartu beharko zuan dejadarekin, edo oso zer mugitzen. Ze peloteoan, bigarren, logarren, bosgarren pelotaka ez bada, dominatzen errez pasatzen da Erostarbek. Botileroak ez ditugu aipatu, handagoena Miguel Lasa da, Ariz Lasaren aita, Urretxuarra, eta Inigo Atutxa da, Eki Ziarrustaren botileroa. Xabier Erostarbek sakea, honi botez erantzun dio eskuinez. Erostarbe, atzera, 7tik eutsi. Ezkerrez orain Erostarbek atzera, pilota zabaleratuta, boleaz naita zabalean utzi du. Ezker pareta askorekin, boti bolea, Ziarrustak, ezkerrez atzera, beste bolea bat, barruan da, denak aprobetxatu ditu, eskuinez dejada eta ara, jokaldi orain eta tanto, hau bai naita egindakoa. Tanto erra. Ikusten da, golpez askoz begia oso dela, eta azkenien, aukera esan du deja botatzeko, eta ikusi da horre, ondo botatzen duela, deja da ona. Da, Ziarrusta batzen geratu da, pentseute, beti joten ibiliko dela, da azkenien, hor zulo handi egon da, da oso ondo gainera bota du deja da, esker horma joten azkenien, da horregia boterik ez du ematen, ez? Abiatu denerako, berandu, kadete mailakoak baino egintxeagoak dira, 8 urte dituzte, baina oraindik ere, eta Xabier Erostarberen gorputza ikusita, 1,80 zentimetro, 92 kilo, baina hor badago nun sartu, lanerako gaia badago. Hori da, ekin gorputza ikusten daia, inde dagola, baina Erostarbek ondino hor beste 10 kilo sartzeako
leku badekola ikusten da, eta sartu ezkero, ba, bueno, ikusi behar zelako pelotakadak emango duen. Sakez egin du 10garrena, airearen bila joan da, erabat oso luze atera du eta erabat gainera etorri zaio, eta kanpoara joan gotezen itxaropena izango zuen, baina botea barruan egin du garbi, eta gero ja alferrik zen. Hemen ikusiko dugu, ez da repikaldirik. Eta gainera Erostarbo ondo ez eskerreko horma bilatzen sakean, airean boleaz ez hartzeako, da orduen, bueno, ezin izan du boleaz hartuko. Sotamano bikaina orain. Erostarbek bildu. Ezkerrez, bere burua salduta aukerakoa du eta atzera, arro. Boleaz eraman, Erostarbek bila, ea zer egiten duen ezker horrekin. Atzera, oso atzera, eraman asko behartuta. Erostarbe, beste bat, atzera gorain eskuinez, pilota gurutzatuta, eraman hori ere. Zabaletik orain, efektuarekin, ezker pareta askorekin. Deja da txokoa, eta tanto izango da, bai! Entzu! Alakorik, Carmelo. Bai. Aurreneko egin du eta nola ospatu duten, hemen gozaleek. Ikusten da gainera, bueno, lagun guarri handia ekarri daula, eta, bueno, merezi izan du, soingo tanto ontan da, defentzan da oso ausart ibili da, oso valiente, ikusten da dagoen bentajarekin eta ez duela partidu itxi nahi, alegin du behintzat buena eta buena egiten, holan ez da erreza irabaztea, ez? Baina ingoan, bueno, lortu du 3-4 boleaka da buena egitea, eta azkenean urrunetik dejada perfecto gainera, txapa gainean, da hola bat eskero, tantu egitea normala da, oin ikusko pelota berri bat aten dauen, eta, bueno, ontxe sakearekin lortzen duen bintzat pizkat kantu batzuk egin da enredatu pizkat, ez? Hau da aztegia eta enpresa nagusietako ordezkariak partida hauetara hurbiltzen dira, Garziarino ikusi dugu ikusleen artean. Eta aurreneko partidan aurreratu dugu zerbait, Carmelo, baliteke datozen urteetarako aldaketa batzuk izatea, Bizkaiko Federazioko ordezkariekin hizketan aritu gara, eta oraindik ez dago erabakita hitz egin behar dute, antolatzaile, klubek eta abarrek, baina baliteke Bizkaia osora zabaltzea bake txapelketa orain arte Durangaldean egin izan da, 4 pilotaleku hauetan, baina eremu guztietara eman nahiko lukete. Berriro diogu erabaki hartzeko dago, eta beste aldaketa bat ere baliteke izatea. Alegia, orain kantxa osoan dena behar bada 4 txapelketa bihurtzea. Bai, ez, alaz da, ez, hori entzundon neuk ere, patrozinadorrekin egon direz bakekin hitz egiten, euren aldeti beharazurik ongo bazan Bizkaia osorako zabaltzea, eta gure gustora idei horrekin, da baliteke datorn urtien Bizkaia osorako izatea, eta gero ere modalitate aldaketa, ez, ikusten da adin honetan frontoi osue lartzu dela olako gazteentzako, eta askotan emaitzak oso handiak ematen den nabarmenak, ez, da orduan, lauterdi barron aukera gehiago dela partidua, pelotaritzak partidok orekagoak egiteko, eta hortan ere usteot pentsatzen ari dira, Eta pilotariak gehiago ikasteko adin horietan, eta ikusgarriagoa izango litzateke behar bada, baina berriro diogu, erabaki horiek, datozen hilabeteetan hartuko dituzte. Atera du aurreneko sakia Ziarrustak, sak erremateari mila eta bigarrena ere egin du. Alaze da, ez? Ziarrustan joku honi hori izango da, sake luzea eta segiduen amaitzea, ez? Badaki botera edo peloteoan gitxiagoa dela, eta baina, bere arma gontxi aprobetzatugu sake luzea eta gelditu, ez? Hortan jungo da, eta ondurtetan badeu aurrera, eta, txarturtetan badeu, berriro sufritzea, ez? Baina, ikusten da bere joku ametik aurrera hori izango dela. Buruz sakeak garrantzi handia du, eta hilera luzeak izatea, hilera handiak izatea, ohikoa izaten da, aurreneko 10 tantoak Erostarbek egin ditu, ea beste horrenbeste egiten dituen orain Ziarrustak, atera du hau ere luze. Ezkerrez, erantzun bikaina, denbora izango du orain, boleaka da indartsua, traba egin dio, baina barkamena eskatu ere hain indartsu jota uste dut gainera berari etorri zaiola eta ezin zuen alde egin. Bera join du eta urten deur zulotik ja leku hartzera eta bere ganera junda, ez? Ziarrustantzako ez dau txartoz, sake erantzuna itxela izin dut, eta oin berriro deko sake hobeago egiten badu, aurreratzua hartzeko errematea, ze oinguan laugarren kuadroan sartu da errematean, ze Erostarbaek egin du erantzun itxela, ez, sakeari. Beraz oin hobeto
aprobetzetan dagoen sakea, gertua hartzeko errematea, ez? Aparta izan da bai aurreko erantzuna, ea orain, atera du, Ziarrustak. Ezkerrezuk. Sakez aurrenekoa du. Dimako aurrelariak. Ziarrustak aurreneko kanporaketan Ibarrondo Arrankudiakoari 22 eta 15 irabazi zion, eta kanporaketa horretan Erostarbek Kalbo Errioxarrari 22 eta 13. Gainera, Ibarrondo, lehen urtean azpi txapelduna izan zen, da, lehenengo ustezkoa ja txapeletan hori izan da, ez? Da, ez usteko, azkenean, finalean, Eta laugarren ere egin du Ziarrustak, sake errematea, gantxo zoragarria, 4 eta 10. Eki nik uste, ametik aurrea sakea eta rematea, ez du botera ez da jarriko bata, bez ez? Bera badaki agian ez da jogo klasikoa eta, ez da pelote hori gongo, baina bere hori joko aitera jongo da, ez? Sake guztiek aprobetsatu, da Eraustarbek, agian pentsatu beharko du sakeren bat, 6tik edo sotamanoz edo aurrera gotik errestu egin, ze bestela ametik 9. kuadrotik ezinezkoa da gero gara 2. kuadroa heltzea, ez? Ea zer esaten dio Miguel Asa Botillero, gatera du, sake gaiztoa eta tanto! 5 eta 10, sake ez bigarrena! Sake ona, oso ona gainera bengoan, 5 tanto egin ditu errezkan orain. Eta ametik aurrera ere, joko era horrekin ere, Erostarbek agian eramateko sake batzuk, oingoan oingoa gorre ezin da, baina eramateko sake batzuk agian ez du eramango, erremateren bildur horrekin, naita ez bakarrik altzatu baizik eta kentzea, eta askotan horretik etortzen dira sutzak. Momentu bentaja polita doka, baina kontu. Aurreko sakea oso gaiztoa zen, ea atera duekik, luze. Sake ona. Bikaina dau ere, ezkerrez eraman, badoa korrika, botez jarri da, botez txarra egin dio gainera, Sotamano. Ederra, Sotamano. Ikaragarria, ia gainditu du eta tanto. Erostarbek eta nola ospatu. Bi besoekin Erostarbek ere, tantoa. Hombre, posi jartzekoa da, kontrarioen kontra, aurkari honen kontra, bakizu, azkenien sake bueltan sartzea da dinamika hortan, lortu du, hori amaitzea, eta orain badaki, askoz begeo dala, bera sakearekin. Da, oingoan eki ez da usartu airean juten, horra 2 kuadro arte, botera jarri da, eta, baztertu zaio, eta azkenien ez du aprobetsatu, ez? Da, orain berriro baldea, beste aldera. Eskuinez jartzeko asmoa zuen, baina azken honean sartu egin zaio pilota ezkerrez eraman du. Botera jarri da, eta airean jun eskero, jungo zan, baina, justo betxapainean zan da, ikuskoa bera metik aurrera. Sake Erostarbek, airez erantzungo dio, golea zen zuzen ere. Ezkerrez Erostarbe, irrizte egin du berak ere. Beste boleakada bat. Erostarbe, lauter ditik, txokoan deja da, iritsi egingo da, gainera etorri zaio baina ondo atera du, ezkerrez Erostarbe. Ezkerkada ona. Ezkerretik ezkerre, baina. Osta eraman du, bizi ezkerrez, eta kanpora. Dano berriztatzen ari dira. Soru ez da bat ere, gainera banakan jokatzeko, hankak pelota emateko, hankak ondo jarrit egon bidiz, da ikusten daure gaurre horretan arazo dokatela, ez? Kanpoan izan da garbi, Carmelo, naiz eta zaleek besterik nahi. Kanpoan izan da, baina irriste egin du eta hor arriskutsu dago, arazoak dituzte bi pilotariek. Hor marra gainean uste dukutun dola pelota ja. Palmaresari begira nago, eta lehen esan didazu, 87an kanporatu zintuztela zu, ezta? 87an izan zen? Txoe Bermeo semifinala, da ero Bazeta txapeldun, ez? Bazeta ipatuta. Bazetako txapeldun ahundize izan da bakeko torneoan, 4 aldiz irabazia du txapelketa hau, 86an, 7an, 88an, 89an Lejardik Santir irabazi zion, eta 90an berriro Bazeta kapezetxeari, eta Bazeta berriztarra gaur egun zertan ote dabil, Carmelo, orain zaldi probak eta... Euskal herri kiroletan ari da, eta zaldi probatan enteranaz dagoela, eta ametik hilabetera uste desafio bat duela. Apustulatza, abenduaren 23, bai. Horre markinako etxebarriko probaderoan dauka,
Iturrietako beste zaldi baten kontra, eta bueno, hortxeari da inguan. Lau aldiz, bake txapelketan txapela irabazitakoa da Bazeta aurreneko 3 urteetan, lehenik Praderan irabazi zion, gero Bermeoko Txori, 3. kanporaketan Lejardi, 3. urtean Lejardiri eta 90ean Apezetxeari gailendu zitzaion. Gero aipatuko ditugu beste izen batzu. Erostarbek sakea. Sake gurutzatua, aireak kendu nahirik. Oso ondo. Eraman, aukerakoa du Erostarbek. Ezkerrez Erostarbe, gainera sartu zaio, baina ondo atera du. Bost erditik, dejada, igerri egin dio Ernezegoen. Ormabikoa, goleaz baita, etzekin pilota multzegoen. Batetik begiratu, bestetik begiratu ezin Eraman, 6. egin du Ziarrusta. Bai, boleaka da indartsua, bipareta, eta, bueno, azkenian gorputza etorriako pilota, eta, bueno, lehenguan 10 dautza hasi da, sake eskuen okin dagoen momentuan, doinguan 12-6, usteot murriztu idakola hor bentajatxue, eta oinguan, bueno, beste 4 tantu inezkero, larrituko daia Erostarbe pizkat. Ormabikoa, boleaz, indartsu eta erabat, denperatu du tantoa. Pilotaka da horrekin, Eki Ziarrustak, sakearekin asmatu beharra dauka. Atzera begiratu du badazpada. Geldiri dago Erostarbe, sakea, luze, ezker pareta askorekin, ezkerrez jarri da. Erantzuna ez da txarra airearen bila, erori egin zaio. Erori zantziako, bai, hori da. Bera uste duen baino gehiago jausilako eta hor ja pisu hartzen dut eta horre pelota ja batzeko ja konfiantza hitxo izan bida eta, bueno, azkenian, bueno, hori izan bere jokue, da lehenengo aukerian, ez du aprobetsatu, hor jausilako ja, pizkat pelota. Erdi belauniko zegoela eta txekabetuta. Bai, konturatu da hor aukera izan duela eta oin berriro 9. kuadrotik hasi bida jogatzen da ez die lan errezako jau. Bai, arriskua hartu behar eta arriskua hartzen duenak badaki zer duen huts egiteko aukera ere. Bertan izaten du, atera du Erostarbek luze, eskuinez erantzun dio. Jarrita dago Erostarbe, orain hankak ondo jarrita, eskunta da ona. Bostetik boleaz, Ziarrustak. Erostarbek ezkerrez atzera. Beste boleaka da bat, eta txikitu iritsi eginda, eta tanto egin duen Erostarbek. Erortzen ari zela txokotik zabalera, txapa gainean zeinen ondo utzi duen, mutil handia da, baina edorki mugitzen da, Oso ondo, Atxelari esateko gainera, berrekurtzo ona, bakarrik pentsatu itiarren hori, baizik eta gainera ze ondo induen, Ikusten dabe hor aurrian naita atxelari izan da, naita pelotari holan gorputz altukoa, ondo mugitzen dela eta ikusten da, ez bakarrik iterakoan, jundanean ja pelotan bile hor ere, ze ondo mugitutan, ze askar junden da, ze ondo indo jokaldia, osea, bikain. Oinaz bengoetxeak eta hiru joketa horiek bai, baina... Atxelariek askotan kostaten jako mugitzen ere, olako askartasunekin da oso ondo Erostarbe doingoan, osea, jokaldia derra. Airez erantzun dio sake horri, ezkerrez Erostarbe, atzera, zazpitik, eutsi, Ziarrustak, Erostarbe, bere alairearen bila sotamanoa, baina eskuan utzi dio pilota, ez ezer egin, ez da Ziarrustak ere eta orain agintzen hasi da, Eraman ala ere, Erostarbe, zabal-zabaletik, ezker pareta askorekin eta tanto, asko ondo gurutzatu du Erostarbek, aurretik izan du aukera Ziarrustak. Bai, aukindu horre, bigarren kuadroan jokalde egiteko, da dejada indegu nahiko alturten jako, eta oin Ziarrustak esu da, askotan Erostarbe aurrien dagoela, baina, bueno, askotan ez eus akustumbre eta beste aurkarien beste aire sartzean, da Erostarbe askotan pentsatuko zuen botera jungo dala, da azken momentuen kenduen behar da airean doielako, baina nik uste, bueno, ez da hola arazorik izan, Bake txapelketa irabazi duten beste izen batzuk aipatuko ditugu. Horren horretik gala ere, kadete eta juveniletan txapelketa hau irabazitakoak dira Milikua, Zabala, Arrieta eta azken urteetan
2009an Arratibelek irabazi zuen kadeteetan, eta gero hurrengo urtean Arratibelek juveniletan irabazi zuen, 2010an kadeteetan Elezkano bigarrena izan zen txapeldun, eta iaz Elezkano bigarrenak Sánchez hartu zuen mendea finalean. Izen batzuk aipatu ditugu, baina hemen irabazitakoa dira, esate baterako Elezkano, debuta egin berri, Ezkurdia, 2009an, baina bikaina ematen ari da, 2006 eta 2007an Mikel Urrutiko etxea, hemen irabazitakoa da, Iza, Apraiz, Urberuaga, Leitza, beraz, gerora profesionaletan bidea egin duten pilotariek. Bai, alaxe da, ez? Azkenean, afizionatu mailan, juvenil mailan, txapelketan onenetan, ja azten diez ja izen batzuk agertzen, da bai txapelketa hontan, da beste txapelketa batzutan, txapeldun izan dago askok, ikusten jakon, aukera aukala gora igoteko, eta hortik askok, orain dute, ez? Zazpigarrena egin du Ziarrostak, baina irriste egin du Erostarbek, bestela erraz iritsiko zen pilota horretara zabaleratu egin zaio, eta aurreneko pausua egiten saiatu denean erabat joan zaio zangoa. Hala ere pilota ukitu du, hemen ikusiko dugu. Mugitzen hasi denean lurrera joan da, hala ere zutitu, iritsi egin da, baina oso behartuta ez du eramaterik izan. Ikusten da gaur alde hortatik arazoa dauela zoru hontan, gaur ez dakiz arazo dauen irrizte egiten dabela pelotari, ez? Bai partidu hontan, da bai aurreko partiduan gertatu izan dire solakoak, ez? Ez dezatela minik hartu, atera du Ziarrostak, Erostarbek eutxi, eta tanto. Gurutzatu egin nahiko zuen, erdi atera da, baina txapa gainean, doi, eta ia irriste egin du pilotak, boterik ere ez, eta ez da inondik inora ere iritsi Erostarbe, 8 eta 15. Alde handia da, baina beste iruzpalau egingo balitu. Bai, alaze da, ez? Suerte pizkate, edo bintzate zuinosun, ez? Hiru lau inezkero edo saker rematean da galdu ezin jarren, bestea be urdurituko zan pizkat, eta, ikusko da, ez? Ekik Ziarrostak hori bere joko hori da, ez gaur Erostarbe enredatzea, eta ametik edo handik zozera atara, eta azken momentuen beste ezusteko bat ematea, ez? Sake ona, doi eraman eta tanto, baina errestoan tanto, Bai. Errestoan tanto Erostarbek. Ez da suerterik izaten ari, pilota horietan, orain ere hortxe zebilen. Dudan ebili horbe, azkenean eskarraz gune eskero, buena inezkero, baina horbe junda eskumaz, usten zan igual bipareta iteko efektuaz edo jarri dala azken momentuen eskerrera, ez? Airez ezinezkoa zen. Horria, imposible. Gutxigatik izan baita barruan pilota horri botera jarri beharra zuen, baina azken unean sartu egin zaio. Bai, ez da kapaz izan behintzat txapaganean epinteko, eta beste aukera bat jakola, eta gune ikusi behar. 16 eta 8. Erostarrek atera du. Eta sakez falta, ez? Uste dut... Bote aurretik behar bada. Bai, hane beste marra labur badago hor iruterdi kuadroan, eta uste dut erratu dala, eta... Bere ala entzun ditugu hor txistuak eta bertan dauden zaleek hori ederki ikusi dute. Bai, laugarren kuadroan bote eman beharrean uste dut iruterdiko mar txiki hortan bote eman duela. Pilota jotzerako bote egin orduko hasi dira marruka. Bai, bentsat Ziarrostan lagunek adi egon diez horretan. Oparia orain, Erostarbek ez du txintik ere esan. Ez, deskuidu itxela ezin de, baina ez du ezer esan. Bentsat partidutik urten ez du nahi, eta ondo egiten du gainera. Zer egin du iruterditik sakea, ez? Bai, handa umarra laburra hartan. Lautek egin behar iruterditik. Atera du Ziarrostak, luze. Baina pasa. Bai. Epaileen izenak ez ditugu aipatu, aurreko epailea Carmelo, ez atzekoa, ez? Carmelo Arrinda, atzeko epailea Carmelo Arrinda, eta Xavier Delamendia aurrekoa. Hori da. Ez du zalantzarik izan Carmelo aurreko sake horretan, bere ala altxadu besoa. 9 eta 16, Ziarrostak sakea, asmatu beharra dauka, bigarren alegina. Sake laburra, ez ustean harrapatu du, eta eraman egin du ala ere, atzera orain, bolea, Erostarbek. Zabalean deja da, tanto izango da.
hala ere, nola abiatzen den Erostarbe, arazoak dituzte pausoak emateko, eta lan dago junda, baina ukitu egin du pilota, ez zuen ematen, baina iritsi eginda, besoak ere luzeak ditu eta ikusten da asterakoan, korrikaldi asterakoan arazoa dituztela hor, bai lan dabe bera jarraitu izan du eta bentsat pelota jotzera aldu da, ez? Hor arazoa doz beti urtetarakoan, lehenengo pausu horretan indarra iterakoan. Bigarren botean. Baina, bueno, junda, da gero bolean bez hartu da, eta ikusten da bolea be dominatzen duela, eta mugitzen da ondo mutikoa, bai. Final horrekoetan, Ziarrustak Ortiz Mungiarra kanporatu zuen, 22 eta 16 irabazita, eta Atutxa Galdakostarrak lanak eman zizkion, Erostarberi 22 eta 17. Enterenaz, herrikoa da gainera, eta enterenaz partidu gorrein zuela, eta azken momentuan junjako la partidue. Apelotarie, Ziarrusta baino pelotari luzeagoa da, eta orduena askotan behartu zuen peloteoan eta Erostorbe, oinguan ikusten da gorkoan peloteoan errez da biela, eta Ziarrusta bera alegina da, hori, sake rematean, da bipar eta boleak, eta hor aurrien ia zozer lortzen duen, ez? Zorionez, askoz ere gehiago ikusten ari gara bigarren final honetan, aurrenekoan Altunaren erakustaldi aparta ikusi dugu, baina gainez gain irabazi dio Ander Arandiari 18 eta 1, orain 10 eta huts aurreratu da Erostarbe, baina dira 10 eta 16, sakea urdin, Ziarrustak du sakea, eta zaleak gehiago gozatzen ari dira. Zale asko du gainera eki Ziarrustak. Alase da, ez? Bizkaitarra izan da, ez ustezkoa eman da, eta azkenein ilusioa piztu da herrian ere diman, da, jente asko etorri da herrikoa, eta amentze animatzen mutila, ez? Atera du, aireare mila joan da, hala ere eraman, Erostarbek, botez jarri behar izan du, larri, oso larri orain ere zenbat lan izaten ari den pilota horiekin. Horrek justo diezena ez da jartzen pelotara, oin ere, ia bigarren botera eman du, kustaiako, sartzea eskua. Zerbait aldatu du, aurreko sake horretan, orain arte ez bezala, Erostarbe keinu egin du, aurrera egiteko keinu egin du, baina sake luzea eta gero zenbat lan. Uste nuen berriz ere galdu behar zuela, 11 eta 16. Hor da, 5 antora berriz ere. 5 eta 10ean urbildu da, 5era. Ea zer egiten duen. Gorputzera sartu zaio pilota. Eutsi Erostarbe. Eta oso zaila. Botelaster zailen egin du orain. Ikusten da hor arazoa dituela neurtzen hor pelotak, botera jarri eskero denpora haukan dejada botateko, baina airera junda, da azkenien heldu ez airera, eta bostela azterrean erdi belauniko indu, eta gauza zaien du, baina kantoa poltsikora. 12 eta 16. Erostarbe, aurrera dator Erostarbe. Atera du, Ziarrustak luze gurutzatuta, ondo gurutzatuta, eta kanto, sake bikaina. Horretara junda gainera, aurrekoan Erostarbe aurrera junda, eta azkenien konturatu da baztertuko sola eta atzera indu, eta ingoan geratu da, baina Ziarrusta horretara junda, baztertzera sakea, airez ez hartzeako, eta gerturatzen ari da. Zer ditu, kokotean begiak edo hori botez erantzutekoa zen, baina era bat harrapatu du. Eskuak berotu dituzte. Pilota lekura etorri diren zaleek, atera du, Ziarrusta gorain atzean geratu da, eskerrez erantzun, bila doa Ziarrusta, eta huts egin du. Ikusten jakon, ez duela neurtzen ondo horre pelotak, oingoan jan dio pelota, oingoan larra aurre jarri da, eta pelota pasatu dio ganetik, eta azken momentua sartu du eskua, postura txarrean. Batzutan labur geratu da, eta oingoan ikusten da lar junda la frontizera, ez? Partida hau hasi denean esan dugu, ez usteko eman duela, Ziarrustak oso gutxi ibili delako, pilota leku osoan eta jokatzen triketean eta asko, Dublinen ere ibilia dela, behar bada hori igartzen ari zaio, ez da? Agian ere, arazoak horretan ditu jartzerakoan eta, ez da? Trinketeko pelota frontizetik igual gitxitxoa urtetan dabe, eta oin ikusten da, ez oingoan ez du neurtzen, ez? Pelota honeri ez duela neurtzen, da holan esaten da, batez be eskuz, esker hormako frontoietan bakarri txapelketa honetako partiduak, entrenamentuak eta trinketen ari dela egiten, ez? Da orduen agian horretik izango da, baina ez du neurtzen ondo horrek pelota horiek, ez?
Odolkiak ordainetan, saki hau ere oso ona izan baita, luze gurutzatuta, azken unean ezker horman sartu, kolpea tira dio, Ziarrustak aurrera egindu airearen bila, baina ez du eramaterik izan, eta berriz ere bostantoren aldea, 18-13, lau falta 22 iristeko. Izake ona ez, gainera ikusita Ziarrusta airera jungo dala, Erostarbe badak izake guztiak horratara behar duela ez, ezker hormara eta oingoan bikain, sakea itxela. Urretxu errak sakea. Aurrera, egin du Ziarrustak enegarrenez, boleaz erantzun dio, arro, kanpoan, gora. Txapatik gora joan da pilota hori. Balase da ez, hori ematen du behintzat, frontizetik urtengo basuen moduen urtendo pilota, baina badiruri txapa gainean jo duela ez, baina hemen ikusiko da beto. Bat ikusten dugun. Ez dakit, Nik zuzenean bintzat, neupe falta mango nuen, baina errepikapenan, ja duda gehiago dekotaz. Txapa ez zuen horruti, baina ez da guztik edo behetik. Hori da, sake hona oin Hona, atzera egin behar izan du, atzera eraman du, ala ere eraman Ziarrustak, Erostarrek ezkerrez atzera, oso atzera, eraman, barruan, Erostarbe, atzera, ezkerretik ezkerrera. Orain eskuinez jarriko da Urretxuarra, hau atzerago, gehiago gurutzatuta, eutxi hori ere, Erostarbek, ezker pareta askorekin, golea zeraman Erostarbe, gero eta atzerago, eta barruan da, eta tanto! 14garrena ere egin du, lana gogotik egin da, azkenean sari hartu du, eutxi eta goleaka da hori. Doido izan da txapa gainean, Erostarbe ez da iritsi eta 14 eta 19. Aurreko boleak buena itera junda, toingoan en cambio txapa gainean botatera junda, da Erostarbe ikusitzet, aurre partidu hasieran dominatu ondoren bukatzerakoan dejada botaten zuen, tranquil zebielako, eta toingoan aldiz ukindo aukerak, dejada botatzeko, zer Ziarrustak hemen 5. kuadroan egondan denbora guztia airez, da ez da usartu, tanto bukatzerakoan, da azkenean Ziarrustak lortu duzakea, eta gertu deko partidu Erostarbe, baina kontuz, mano-man hontan, oin Ziarrustak sake aurrian deko pelote askun da kontuz hori. Nano lagirre da ez da, goikoldea, dagoena, Horre, hemen txapelduna izan dagoa uste dut ere bakeko torneo hontan. Lehen ikusi dut, hemen Agirre bat eta 1991 bere izango da, Imanol Agirre Solozabale irabazi zion. Solozabal Maiabiarraren kontra. Lehen ez dugu aipatu, baina profesionaletan bide ona. Eskulbanaka gainera ondo aritutako pelotaria. Oso ondo, eta hemen irabazitakoa, Bake txapelketa irabazitakoa. 27. ekitaldia du aurten Bake txapelketak, lehenengo partida amaituta Bake kafe etxeko Beraio Serrano elkarrizketatu dugu eta jarraitzeko asmoarekin direla, eurak ere. 7 urte eta asmo horrekin. Eta hala bada, klubak eta antolatzaileak eta pilotariak oso pozik jakinak gauzak ez baitaude bat ere ondo. Atera du Ziarrustak, ezkerrez eraman, Ziarrustak ormabikoa eta tanto, engainatu egin duela, barrura abiatu da Erostarbe eta 15 eta 19 lau tantora jarri da, halakorik 17 eta 13, 13 eta 17, lau tantora izan du Ziarrustak Erostarbe eta orain ere horretan dira. 16 eta ez, oraina 3 tantora da, 16 eta 19. Pero Amagos, bai. Aretutan nengoen, laura esaten ari gintzen dala batean, 16 iruditu zaiten mendik eta atera du Ziarrustak. Horre Erostarbe behitu, ondo indu geratzeaz. Txokoan deja da, Erlezegoen Erostarbe iritsi. Ondo mugitu da hori Erostarbe ere, pelota horretara, Eitu ontxe botatu dejada, ekera txarrenean igual. Zabalea, tanto!
Txokotik Zabalera, orain bai 16garrena. Nik uste guztu aukera txarrenean botatu, lehen aurreko tanton izan du aukera asko, bengoan aukera txarrenean botatu, eta bengoan Ziarrusta oso ondo, efektuarekin Zabalera. Halan da, erestor zelan jundan oin Zabalera, pelota horretara, ondo botatu efektuarekin Zabalera. Horra junda. Bigarren motean, baina... Enkartera. Aurreko tantoan ez, orain bi tanto aukera hobeak izan ditu Erostarbek dejabe egiteko, baina markagailu ere ez dutzen eta atzean amaituko zuelakoan urdubitasunak amaitzeko gogua eta baki, ondino... Eta aurrekoan berriz aukera okerra Carmelo bezan bezala. Sakea Zabalera. Eskuinez erantzun dio. Bolea, handa Erostarbe eta ezker panetatik bizi etorri zaio pilota ez dio eutxi. 17-19 bi kantora. Zera, bolea ona ez, bolea luzea, baina ondo baztertu ez. Eskerretik urtetarakoan, abiadero hundizaz urten dut eta ezin sartu peloti asko. Dena ematera joan da Erostarbe eta eskuan geratu zaio pilota. Gogoan izan Utx eta 10 atzetik izan dela Ekiz Erostar eta 17-19 orain. Ezker pareta askorekin, ezkerrez jarri dala ere Erostarbe. Ondo. Erantzun ona. Erra. Noin bildurra, zelako bildurra dekon jokaldiari. Eskuinez orain, pilota luzatu nahirik Erostarbe. Agindu beharra duka botibolea. Trinketeko jokaldiak, Ontxe, prisa lartzen. Aukera txarra orain Erostarbek. Ontxe, amaitzeko gogular. Kokatu beharrean pelotan, nahi du ja 22 kuadro hori ikusi. Da, oin be, pelota dominatzeko azteko pelota egan du hor, beradekon eskumarekin da larraskar amaitzeko guaz. Horra gintzen ari zen, eta ez du ondo egin aukera, azken bi tantuetan horretan utxe egin du. Tantu batera, ja. Eta bakarrera jarri da bai, 18-19 asko aldatu da. Buruz burukoek hause dute, behin sake hartuta. Hau ere erdiko sakea da, ez du asmatu, eskuinez ondo erantzun dio, sartu egin zaio. Barruan da, zabaletik ea zer egiten duen Erostarbek, ezker pareta askorekin atzer egin behar izan du, baina bote bolea ziztu arazorik. Erostarbe, eskuinez orain bai atzera. Bolea zerama zeitik. Beste bat Erostarbek, hainbeste arrotu gabe. Orain ezkerrez, ezkerretik ezkerrera, eta gehiegi Zabaleratu du. Erostarbe gora aurreko pelotak askumak inestu arrotu, bolea kentzearren. Baina nik uste jo behar zuen atzeraz, bolearekin Ziarrustak, hortik borbarren kuadrotik bole hona dego, baina hortik ez da miraririk. Da normalean defentsan ibiliko zara, ez? Azkenien, hor eskarrakin baztertu dio ondo, eta... Irekitzen saiatu da, baina gehiegi. Hori da, Ziarrusta hor gunda tantu bukatzeroen bez, baina, ez da erresa, beti arreskatzen ibiltea, eta... Baina hor okindu aukera, ondino ere partida biziri da, baina aukera derra berdintzeko eta aurretik jartzeko. Oine, Erostarbek usteote aize hartuko dagoela. Ondo entzun beharko ditu orain Miguel Lasaren aholkuak, erabaki okerrak hartu baititu azken tantuetan. Jokaldia egiten saiatu behar zuenean, ez du halakorik egin, atzean amaituko zuelakoan, eta gero piloteoan agintzen bai, baina hain nagusi etzela azkar amaitu nahi izan du, horretan utz egin du, bere burua saldu eta aukera eman dio Ziarrustari tanto batera gerturatu zaio, eta orain bai arnasa hartuko zuen, eta bi tantora du garaipena, baina bestearen arnazotsak ere entzuten ari da, bi tantora baitu orain Ekiz Ziarrusta. Alazera, ez? Mano sake eukitea bentaja izugarria da. Batek hirugarren kuadrotik hasten da joatzen, eta besti behatzigarren kuadrotik, orduen hori aprobetzetu behar du, ez? Aber sakea asmatzen duen, da nik uste sakea baztertzera
horre 6. kuadro baztertzea jungo dala, Ziarrustan ikusten be airera jungo dala sakerresta. Xavier Erostarbek sakea. Airearen bila, sake ona, nola bidali duen atzera, botiboleaz erantzun dio. Ederki gurutzatu du sake hori Erostarbek, eskuinez Erostarbek. Bolea kendu nahi du? Bai, horre estio emon daukan guztia. Orain bai, eta gurutzatu nahirik, bolea zerama, zabalera, beste bat Erostarbek, hau arrotu gabe, bolea indartsua, eta katzo! Bikaina boleakana! Nik uste apurbeten re eta dabiela Erostarbe, batzutan erdijo bakarrik hainbeste altura ez ematearren, nik uste mano-manon daukasun guztia ematera jumbidala beti. Uste dut hor gurutzatu nahi zuela. Da beste aurreratu da, eta ez du lortu guruetzera, baina ez da erresa, Horre jokaldizek, daukan golpe azkun bizan ematera eta aukera aukinean bukatu, dejadas o lo que sea. Eta Ziarrusta berak daukan gauzak ondoiten, Oin ere hausart, eta oin aukera aurretik untxea berdinketa lortzeko. Eta herriko Dimako Zalen eta lagunen oihu artean sake atera du. Hori da arristua, ederra. Bikaina barruan ozta. Bai, Ormarikoa, baina iritsi egingo da Ziarrusta. Lorrean garen eta tanto! Erantzuna bikaina izan da sakea, Ikaragarria. Bai. Nik uste aurreko tantutan horin basura. Daukan guztia eman, mano-manon ezin dara egurra badeko zemateko eman da horre dipareta honain dut, da Ziarrusta ze askar mugidu dan, da gainera eman dio pelotearia. Da berdinketa lortu du nik uste une aproposean, hori garren tantuan. Da bestie, aurretik ikusi da partio osoan, da nik uste oine urduri goteko motiboa badekola. Hogeina, aurrenekoz aurretik jartzeko aukera. Eki Ziarrustak. Unerik garrantzitsuenean beste alde. Atzera begiratu du bada espada, ez da mugitu. Erdi-erdiko sakea da, eskuinez. Erantzun, kontuzor, eta tanto! 21 eta 20! Pilota zaila hau ere, eroritako pilota, erdi arrastaka, txapa gainean jarri du utxienik eta... Gainera ikusten da, goiko bakoitzan, Ziarrusta bere jokua nola izango zen argi ekarri du, Da nik uste azkenean lortu du Erostarben jokua naztatza, Lehenengotan hasi da ematen, da azken momentuan erdi probak egiten aritu da azkenengo tantutan ze jokaldi egin, da Ziarrusta bere jokua bikain da bileiten, oso ondo, oso ausart, oso tranquil, partidua ikusita gatza aukala, da oso saia, da orduan bere jokua egiten oso ondo. Hau, Zalaparta, Iurretako Olaburu pilotalekuan, azken sakea du pasarik ezpada Ziarrustak. Eskuinez erantzun dio, barruan da ozta aukera du, Ormarikoa eta tanto efektuarekin, amaitu da! 22 eta 20! Bete-beteko partida ikusi dugu Carmelo, buelta handiarekin, 10 eta huts aurreratu da Erostarbe, 15 eta 6, 19 eta 13, eta azken partziala, 19 eta 13 horretatik, 9 eta 2koa izan da, 9 eta 1koa izan da, 22 eta 20 amaiera. Justen da, esan duguna partio osoan, Bera bazekien zirin behar zuen, bazekien zintzen bere jokatzeko era, sake rematean, da aukera aukenean sake rematean aritu, eta defentsan zegoenean, defentsan aritzea, boleaz lan egitea, eta aurkariari enredatu, Azkenien, bere ditu ondoarekin, gainera jakinda ez duela asko prestatu txapelketa honek, bera baino txut beste modalitatea batzutan ari da, bai trinketean, bai beste gauzatan, da azkenean, zorionak ematea baizik eta bakarrik partidu itxela induela, Emango diogu, Carmelo, gurekin baita
Eki Ziarrusta, ez dakit entzuten duzuen, bai, ez da, bai. Eki, zorionak. Asko. Haze vuelta. Bai, txartu hasi partidu, da, bueno, azkenean buelta momentxu eta... 10 eta utxekoarekin, zer erabaki duzu hemen lanean jarraitu beharra dago eta alaxe egin duzu. Sorpresa bat izin du nahi egitea da aprobetxaren behar izin dugu, ez? Eta sorpresa herri batetako eta hori, dana emun da urten da hori gauzik eta hor tanto batzutan, sake errematean eta ibili zara, jarri ezinik, asmatu ezinik. Nervioak eta sakean bai bildurri bat zikin dukotea, guzture. Iruazio partida, así que ya está. Emanaldiaren hasieran esan dugu, finalera iretsita aurtengo txapelketan ez usteko eman duzula, gutxi bili zarelako kantxa osoan, trinketean eta asko Dublinen ere izan zara. Finala ez, txapeldun. Txapeldun, bai. Bueno, hori izan dugun, sorpresa bat izin didana, joka dutea kabeza eseri hasitu eta, bueno, azkenean finalera llegau iruazi, suma, gusture da... Zaleak ere asko zenituen hemen eta pozik utzi dituzu, giro bikaina. Hari txakoa ez, hari eskerru bai, animoak eta azkenean partidu segitan duzu barruen da hori. Gusture, dana da. Orain ospatzera? Orain ospatzera, Durangora edo. Ederki bat, zorionak eta segi saria jasotzera, ondo meretzita duzu, eskerrik asko. Ila Carmelo, pozik dago, mutila? Normala pozik gotea, bueno. Berak esan duena, ez usteko onditxe izan da, bera ja txapelketan sartzie, jun partiduk irabazten, da azkenien finalan sartu. Da finala da, bueno, berak beren joku aurrera eramanen du, ez du hortik urten, da berek aukerak aprobetza ditu, eta azkenien, bueno, txapeldun, da bueno, posik, azkenien, bueno, Bizkaian be txapeloa geratu da, da dano posik. Bai, ala da, bai. Bizkaian txapeletako bat geratu da, eta ez zuen ematen partida hau hasi den bezala hasi ondoren, baina, bai, lehenengo txapela Gipuzkoara joan da, Jokin Altunak aixe oso erraz irabazi dio Ander Arandiari, Arrankuriagako atzelariari 18 eta 1, eta bigarrenaren hasiera ere antzekoa izan da, pentsa, 10 eta utzeko horrekin, nor pentsatu behar zuen, alako buelta etorriko zenik, baina buruz-buru askotan gertatzen dira horrelakoak. Konfiantza izan du, lanerako gogoa ekarri du Ziarrustak eta bai saria jaso ere, eta sariak orain txari dira ematen, lehenik Iurretako alkateari, Jose Mari Fuentesek, Bizkaiko Federazioko presidenteak eman dio saria, Bake kafetxeari ere emango diote, Jose Mari Fuentesek berak, ondo merezita, lehen gurekin izan da, Pelaio Serrano Bake kafetxeko ordezkaria eta saria berari 27 urte lehiaketa hau babesten eta berak aitortu du Euskal Telebistaren aurrean jarraitzeko asmotan direla. Eta ondoren izango da sari banaketa, pilotari dagokien sari banaketa, lehenik kadete mailako azpitxapeldunak hartuko du Arandiak alegia, Ander Arandiak. Oier Jaio, hori da Bizkaiko alde honetako arduraduna, delegaua, Bizkaiko feakuntzako Durangaldeko delegatua eta lehen azpeko pelotari hoia usteot izan da. Urte batzuk ere azpen pelotan ebilitakoa. Ezik pozik egon Ander Arandia gaurko partidarekin, baina txapelketa bikaina egin du finalerako sailkatu zen, eta... Bai, posik egoteko, gainera banakan horrela, askotan emaitzak oso handiak izaten diez, da gainera txapeldun aurkaria, txapeldun on baten kontra, kriston erakustaldia mandu eta orduen horren kontra banakan itea, ez da erresa. Kadete eta txapeldun Jokin Altuna, eta... Pelaio Serrano eta Fuentes, ez da? Fuentesek eman diote saria. Bizkaiko feakuntza eta kafe bake alkarrekin antolatzen duten txapelketako arduraduna. Eta ondoren juvenil mailako sari banaketa, juvenil mailako dagokiena azpitxapeldun irabazteko aukera izan badu ere Xavier Erostarbe 22 eta 20 galdu du azkenean. Iñaki Totorikaguenak eman dio saria. Xavier Erostarberi, mutil galanta. Bai, Iurretako alkateak. Lehen berak hartu du bat. Hori da.
eta orain berak eman bestea, eta txapelduna ere badoa oraindik zalen artean zen, batekin eta besteekin besarkatu eta musuka eta kuadrillakoak ere hemen ditu. Eki Ziarrustak trinketetik etorri, kantxa osora, buruz buru, oso gutxi jokatuta eta txapeldun. Pelotari ona partez, mutil jatorra izan bidaz, laguna asko torre diez beraz, da hori seinal hona da, mutil estimatu ala herrizen, da hori gauza garrantzitsua da. Hor da txapelduna, Pozarren, Durangon ospatu behar omen du. Pelaio Serrano eta Jose Maria Fuentes. Lehenengoa bakeko ordezkaria, bigarrena federazioko presidente, Bizkaiko federazioko presidente, txapela buruan eta hitz batzuk ere kenduko dizkiote, eta guk honen beste amaituko dugu emanaldia Iurretako Olaburu pilotalekutik. Eskerrik asko, Carmelo. Vale, eskerrik asko. Gurekin izan zarela gaur arte, ondo segi. Eta zuei ere mila esker. Ikusentzuleoi gaur eskaini diguzuen arretagatik. Txapeldun, Bake Kafe, Bake txapelketa honetan, kadete mailan Jokin Altuna, juvenil mailan Xavier Erostarbe. Urren arte, ongi izan.